Kaixo eta ongi etorri egun berri batera, gaur abuztuaren 30, asteazkena daukagu, astearen erdian gaudeia, eta gaur elkarrizketa bakarra izanen dugu. John McGrath abeslariarekin hitz eginen dugu, naiz eta John McGrath momentu honetan Australian egon. Orain bakarkako proiektuan murgilduta dagoen arren, Johnek badauka ibilbide musikal eta profesional luzea, eta horren arira kontatuko digu ibilbide horretan egin dituen hainbat proiektuak, eta orain berez bere bakarkako proiektu hori ere kontatuko digu, eta bere esperientzia Australian nolakoa den ere aipatuko digu. Baina beti bezala, goazen lehenengo betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemeridekin. Gaurko egun batean, baina 1879an, Thomas Alva Edisonek bere lehen gailu telefonikoa aurkeztu zuen, Felipe Eixen aurreko sistema hobetu zuena, Antonio Meucci perfekzionatua, baina belek hartu zuen bere gain lorpena. Urte batzuk geroago, 1918an, Vladimir Leninek atentatu politiko bat pairatu zuen eta bizitza osorako lekzioak geratu zitzaizkion. Egun berean, baina 1979an, ETAk Polizia Nazional bat hil zuen Zumarragan, eta beste bat Donostian. Eta bukatzeko, 1983an, Hassan Bigarrena, Marokoko erregeak bere izeneko meskita handia inauguratu zuen Casablancan, munduko handiena Mekaren ondoren. Ikus dezagun gaurko egunkarieko azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, apustuetako gastua 107 milioira iristen da eta errekor berri bat esartzen du Nafarroan. Urte bakar batean, 121% igoera dakar. Kirolemaitzak igartzeko gastua estatuko loterietara bideratutako 110 milioien antzekoa da ia. Foru Ogasunak jarduera horrengatiko diru sarrerak hirukoiztu zituen, 12,5 milioi. Argazki nagusian, Alexiak partidako jokalaririk onenak eta bigolen egileak autografoak sinatzen dizkie txapelketara joan ziren 1000 pertsonetako batzuei. Titularrean, futbolari emakumeek ere autografoak sinatzen dituzte. Giro bikaina taxoaren, emakumezkoen osasunak irabazi zuen sentimenduen kopan. Eskuineko albisteetan, batetik, gripearen kanpainak aurrak hartuko ditu lehen aldiz. Argazki txikian, Iban Ortu eta Izko inspektoreak Zapiko foruzaingoaren buru dela adierazi du. Politikan, Javier Garziak UPN-eri ohartarazi dioenez, PP geratzeko asmoz etorri da Nafarrora. Jarraian, Gurutzeko plazak normaltasuna berreskuratu du aparkalekuko lanak gelditu ondoren. Bukatuz, Maiak Sanferminetan Gazteluko plazan jarri zituen barretara, makilakada judiziala. Goiko berrietan batetik, jende pilaketa Brujasen bisitaren aurretik. Afizioak osasuna bultzatzen du Belgikara abiatu aurretik. Bestetik, Xotak Bartzelonako taldean zentratzen da. Miguel Hernandezen osasuna magna berria martxan jarri da. Diario de Navarrako titularrean, gobernu berriak 79.000 osasun itxaronaldi Nafarrekin ekingo dio legegintzaldiari. 5 espezialistek osatzen dute erdia, eta zerrendak historian izan duen mailarik handienean daude. Argazki nagusian, 37 bizilagunetako bat, egun baterako modeloak, alfombra gorrian, garaiko jantzi bereziekin. Izenburuan, moda historiaduna muezen. Argitaratu gabeko desfilea Gesala bailarako egunean, bilduma partikular bateko 111 jantzirekin. Eskuinean batetik, Felipe eta Letizia erregerreginak Iruñean izango dira pribilegioan. Irailaren 8an, Carlos Hirugarrenari batasunaren pribilegioaren 600 urteengatik egingo zaion eskaintzan izango dira. Bestetik, adinekoek bakardadea areagotu egiten dute udan. Batzuek ez dute familiarekin oporretan bidaiatzen, ez dituztelako eramaten edo ez dutelako nahi. Jarraian, Iruñeko 27 zinegotziek dutena eta zor dutena. Udalak korporazio berriaren ondasunen deklarazioa argitaratu du. Goian ezkerrean, Iban Ortu eta foruzaingoaren buru berria. Alboan, internetek lurrean uzten ditu autobuseko bidaiariak.
Eta bukatzeko David García Nottinghamen begiradan. Garako titular nagusian, Urkulluk bere ikasturte politiko berrian gauza bera eginen duela zin egin du. Iñigo Urkullu lehendakariaren ustez, alderdi subiranistek Madrilen duten jarrera erabakigarriak aukera berri bat irekitzen du, baina PSE-rekin hitzartutakora mugatzen du. Behan, hauteskunde osteko negoziazioak. Roblesek bat egin du amnistiara irekitzen diren PSOE-ren ahotsekin. Argazkian, mende erdi geroago, justizia Victor Jararentzat. 1973ko irailaren 12an, Victor Jara kantari eta militante txiletarra bahitu eta hil zutenetik 50 urte bete direnean, Txileko Gorte Gorenak epaia eman zuen atzo eta justizia egin zuen artista ikonikoarentzat. Augusto Pinocheten estatu kolpeak ari begira jarri baitzuen. Eskuinean, batetik, Esparzak bidegabetzat jo du Sanzen kritika eta UPN-eri kalte egitea leporatu dio. Alderdiko presidenteoi eta Nafarroako gobernuko presidenteoi Sanzek egindako kritika gogorren ondotik atera zen atzo Esparza UPN-eko burua. Ez zuen argitu 2024ko kongresuan berriz hautatzeko aukera izango duen ala ez. Berrian argazki nagusian, Iñigo Urkullu eta Eneko Goia atzo Donostiako Miramar jauregian. Titularrean, autogobernuan sakondu nahi du Urkulluk agintaldiko azken urtean. Estatu eredu berri bat sortzeko aukera gisa ikusten du Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Espainiako egoera politikoa. Otegi prest agertu da hezkuntza legea EAJ-rekin bakarrik onartzeko. Eta ez du baztertu lehendakari gai izateko aukera oinarriek hala erabakiz gero. Beste argazkian, pankarta bat Euskal Herria ez da salgai irakurtzen dena. Tituloan, espekulazioari bidea ixten. Baiona eta Donibane Loizuneko errepideak blokeatuz amaitu dute Senpereko Ola etxaldearen salmenta salatzeko okupazioa espekulazioaren aurkako kolektiboek. Salmenta jada gauzatu da. Ezkerreko berri txikietan batetik, bi zuzendari postu betetzeko ez du euskararik eskatuko Donostiako udalak. Bestetik, Nafarroako musika garaikidearen jaialdian denbora izanen dute ardatz. Irailaren 5etik 16 bitartean 15 jarduna antolatu dituzte Iruñean. Argazkian, Iñigo Peña piraguistaren esanetan 3 probatan aritzea zoramena zen, baina ezin hobeto atera da. Bukatzeko 2 berri. Guatemalako presidente hautatuaren alderdia legez kanpo utzi dute. Eta Victor Jara hil zuten 7 militar 25 urteko kartzelaldira zigortu dituzte Txilen. Bukatzeko Euskal Herria Erratiko berri nagusian, Nafarroako musika garaikidearen jaialdiak 9. edizioa ospatuko du Iruñean. Jaialdia irailaren 5etik irailaren 16 ospatuko da, eta denboraren pertzepzioarekin zerikusia izango du. Edizio berriak 4 autonomia erkidegotako ia 100 artisten parte hartzea izango du. Lurralde mugak zabaltzea albidetuko dutenak, antzeko helburuak dituzten artisten arteko bat egiteak sustatzeko. Beste berrian, Lodosako Pablo Sarasate BHIk D eredua ezarriko du 2024-2025 ikasturtean. Foru gobernuaren akordio programatikoan islatzen den neurria ongi hartu dute Loiuk eta PSN-ek, tokiko gobernu taldeek. Angel Martínez Baigorri ikastetxe publikoko Lodosako ikastolako eta inguruko herrietako ikasleek aukera izanen dute institutu honetan euskaraz ikasten jarraitzeko. Bukatzeko, Mikel Baztan lorazainak dio obrak egiterakoan zuhaitzen zainak kaltetzeko arriskua dagoela. Zuhaitz bat erori zen joan den asteazkenean Sarasate pasalekuan eta beste bat astelen honetan Barainain eta Etxabakoitz artean. Diputazioko sekuoiak ere adar batzuk galdu berri ditu. Mikel Baztan lorazainak azaldu duen bezala, hirigintza lanak egiterakoan zuhaitzen erroak zaurituak izaten dira eta hori izaten da askotan arazoen iturburua. Gaurko eta biharko eguraldia entzun ditzagun orain. Gaur, zaparrada giroarekin jarraituko dugu ipar partean, eta noizbehinka gogotik botako du.
Araban eta Nafarroa erdialdean berriz zaparrada txikiren bat soilik botako du noizbehinka. Zaparradak sarriago botako ditu egunaren lehen partean eta ekialdean. Hori bai, egunaren amaieran atertzera egingo du. Hodeitza aldakorra izango da. Hegoaldean ostarteak gailenduko dira eta iparraldean berriz hodeitza trinkoagoa izango da. Egunaren amaieran ostarteak nagusituz joango dira denean. Ipar-mendebaldeko haizea, kostaldean eta Ebro ibarrean gehien bat zakar ibiliko da, baina amaieran ahultzera egingo du. Temperaturan ez da aldaketa handirik espero. Ostegunean giro lehorra eta giro eguzkitsua nagusituz joango da. Egunaren hasieran lainoa agertuko da zenbait txokotan eta Kantauri isurialdean behe-hodei batzuk ere ager daitezke, batez ere kostaldean. Arratsalderako hodeitza desegitea espero da. Haizea aurreko egunean baino askoz ahulagoa ibiliko da, norabide finkorik gabe, eta arratsaldean brisa ibiliko da. Temperatura minimoak jaitsi egingo dira, eta maximoek gora egingo dute nabarmen, batez ere barnealdean. Era horretan, leku gehienetan beroenak 25 eta 30 gradu artean ibiliko dira. Kaixo eta ongi etorri gaurko elkarrizketara, oraingoan Jon McGrath daukagu, abeslaria. Orain bakarkako proiektuan murgilduta dagoen arren, Jonek ibilbide musikal luzea dauka, eta iraganean hainbat taldeen parte izan da, eta bere istorioa gertutik ezagutzeko berarekin hitz eginen dugu, beraz ongi etorri, Jon. Haupa, kaixo. Jon gure platora gerturatzea gustatuko litzaiguke, baina Australian zaude, ez? Hori da, justo Gold Coast hirian nago, eta bai, gustatuko litzaidake, baina, bueno, hola tokatu da oraingoan, eta, bueno, hemendik ere posible denez, plazerra berdin. Neri arraroa egin zait, baina McGrath hori izen profesionala zela uste nuen, baina kontaitu diazu zure aita Inglaterrakoa dela, ez? Hori da, bai, berez sustrai Irlandarrak omen ditugu, eta igual abizen hau gehiago erlazionatu dago Irlandarekin, baina, bueno, azkenean belaunaldi mantendu da abizena, eta justo nire aitona amonak Inglaterrakoak ziren, nire aita ingelesa da, eta gero Euskal Herria etorri zen, eta bueno, Euskal Herrian ere abizen ingelesarekin nago. Beraz, ingelesa menperatuko duzu, ez? Bai, bueno, azkenean txikitatik hori, berarekin hitzein dut ingelesaz, eta bueno, beti izan dut presente. Beno, Australiaren bidaiarekin abiatu aurretik, zure musikal ibilbidea ezagutuko nahiko genuke, noiz hasi zinen musika munduan? Bai, bueno, instrumentua jotzen, nik gitarra jotzen dut, eta lehenengo saioak jaso nituen laugarren mailan nengoenan ikastolan edo. Gurasoek galdetu zidatenea ze musika instrumentu jo nahi nuen, eta bueno, gitarra erabaki nuen jotzea. Egia da, hasiera batean justo erabili genuen metodologia edo gehien bat ez zitzaidan asko gustatu, zeren bueno, abestionak jotzen genituen, baina hori, klasiko batzuk ziren, baina nik ez nuen nolabaiteko emoziorik edo sentitzen abesti horiekin. Azkenean zen ikasteagatik. Orduan, gero urte hori pasata, etenaldi txiki bat egin nuen, eta bueno, handik 2 urtera berriz beste irakasle batekin, eta hunkigarriagoak ziren abesti batzuekin saiatu nintzen, eta hori berriz gustu hartu nion. Eta ja, 3. DBH-en, justo kuadriakoekin punk talde bat sortu genuen, eskaleak deitzen zena, eta ja hor gitarra elektrikoarekin hasi nintzen, eta beste irakasle bat izan nuen. Ibilbide horretan, nolabait laguntzeko eta nik erreminta berriak eskuratzeko, gero
azkenean akustikarekin jotzen dena eta elektrikoarekin desberdina da, eta pues, hori, azkenean behar nituen erraminta edo tresna batzuk gero hobeto jotzeko. Eta, bueno... Zergatik erabaki zenuen galdetzagatik gitarra eta ez beste instrumentu bat? Bai, azkenean, hori, beti oso erraza da gitarra bat toki batetik bestera eramatea. Baitut, adibidez, piano asko gustatzen zait ere. Ez, noizbait, bueno, nire lehengusina batek jotzen du pianoa, eta oso ongi gainera, eta noizbait bere etxean eta pizka bat jo dut, baina, karo, nire mailan, nik ez dut inoiz piano klaseri jaso, orduan, pues, imaginatu dezakezu, ez dakit ez da jotzen, baina, bueno, azkenean, soinua ateratzea, pues, bueno, zer egiteko eta ongi pasatzeko, bai. Eta hori, adibidez, pianoa etorkizun batean, pues, gustatuko hitzaidak agian, baina egia da, orain beste interes batzuk ditu dara aurrerago, eta, bueno, momentu bat iztema da, pues, primeran. Eta ez da, jazta. Eta hori da gehien bat, horregatik aukeratu nuen, bai. Eta nondik datorkizun musikaren ganako interes hori? Nire gurasoek adibidez ez dute instrumenturi jotzen, baina bai beti izan dutela musikarekiko zaletasuna, eta haian ere, nolabait, haiek oso gustoko dute, baina igual haiek aukera hori ez zuten ez izan, igual nik aukera hori galtza ez zuten nahi ez da ere. Bestalde, familia oso handia gara, eta hori lehengusin askok beste instrumentu mota asko jotzen dituzte. Orduan, lehengusu bate jotzen zuen saxofoia, beste lehengusin batek trikitisa, pianoa aipatu dut, gero beste lehengusu batek interesantia dauka perkusioarekin, bibolina bat ere daukagu hortikan, eta igual bat ematere aztuko zait, eta, bueno, baina hori azkenean, instrumento anitz genituen eta ditugu familian, eta gero ere aipatu nahi nuen, azkenean euskal panorama uste dut oso indartsua dela eta beti asko gustatu izan zeitze anitza izan den, eta hori azkenean horrekin konektatu izan dut, eta horregatik gustatu zitzaidan nolabait barruan sentitzen nuen hori nolabait helaraztea. Bakarrik falta zen gitarra, ez, familian? Orduan erabakiz gitarra jotzea eta... Bai, hori da. Orduan punk talde horretan ibili zinen, ez, eta zer egin zenun gero? Bai, hori, bertan bertsioak jotzen genituen, ia esan gai horretan superongi pasa genuen hori egiten. Gero pasa nintzen Adigaitz taldera eta hor egiten genuen rock antzeko bat, non bertan ere bertsioak jotzen egiten, baina, bueno, hori egin genuen ikasle abertzaleak entzako diskan agertzen zen abesti bat, borrokalari berrien aroa deitzen zena, eta Adigaitzekin hori hainbat kontzertu eman genituen, hori, adibidez, bat oso presentaukat institutuan jo genuenean, Iturramako institutuan, Euskal Jai batean, azkenean hainbeste urte pasa eta hor, eta hori oso polita izan zen, eta gero hori zenez, korrika eta preseka joan ginela askatasuna da jotzea, beste taldekideen institutora ere. Horren, bai, oso une politak pasa egintuen elkarrekin, eta gero, ez genuen diska batean plazaratu, baina nire bigarren esperientzia estudio batean Adigaitzen abesten zuen Pablorekin izan nuen, eta bertan ere, hori, ilusioa geneukan abesti batzuk grabatzeko, eta hori, bertan 6 abesti grabatu genituen eskatu taldeko bati jolea zen Asierrekin, eta gero ja hasi zen Egaz
proiektua, nolabait, justo unibertsitatea amaitzen ari nintzen, eta nik ikasketak Gasteizen eta Donostin egin nituen, eta justo harrapatu ninduen ja Iruñarako buelta horretan. Eta Egasekin 4 urte egon ginen, jotzen, konposatzen eta grabatu genuen EP bat, Goak Loaratuz deitzen zena, 5 abestiz osatua, eta, aukera izan genuen, Zentral Aretoan jotzeko, Nafarrako beste hainbat tokitan, Bilbon, Gasteiz inguruan, sorte izan genuen Madrilera ere jeisteko aukera luzatu zigutela, Rock Palace aretoan, oso areto polita iruditzen zaizen, oso txikitxoa da, gaina barruan entsegu lokalak eta dituzte, eta gaina publikoa oso interesgarria da, zeren, hainbeste talde dauden ez hor entzaiatzen eta horrela, pues, beti kontzertua daudenean, jendea gerturatzen da, jakin gabe zer ikusi behar duten, kontzertua disfrutatzea orduan, giro polita sortzen da. Eta gero single bat atera genuen handik urte batera, gutxi gora bera, eta gero pandemia zera eta taldea utzi genuen, ziren, bi abeslari geunden, bat besteak medikuntza ikasten zuen, eta gero, azkenan etzekoan denborarik taldearentzat, gero gure bateri jolea beste proiektu batzuetan zegoen, eta bateri jole profesionala izan da, bere denbora ongi kudeatu behar zuen, eta ezin zuen denbora izan talde askorentzat, orduan. Ulergarria zen, eta COVID-arekin ezin zen kontzertuik eman, ez ezer, orduan, pentsatzen genuen aukera, momentua zela usteko. Bai, eta horren ostean, berriz, adi gaitzekin egon nintzenean Pablorekin eta gero Franekin, baita ere, lehenengo esperientzian moduan, grabatu genituen beste 5 abesti, baina kasu honetan bai diska batean islatu genuen, zen azkenan lehenengo aldian ez genuen egin, eta ongi pasa genuen, eta jazta ez, baina orain oroitzapentxo bat nahi genuen, eta proiektua Hipatia izenpean jarri genuen. Eta amaitzeko, gaurkotuen daukadan lana, izan zen nire lehenengo bakarlari diska. Eta nola biatu zinen bakarkako lanera pasatzera? Bai, azkenean, ez dakit COVID garaia izan zen nik baneukan zerbait esan nahia, eta azkenean ilusioa neukan disko bat egiteko. Eta hori, lanean hasi nintzen, egunero tartetxoat eskaintzen, zen beste kasuetan agian beti ez nion eskaintzen behar zen denbora hori, ez? Beti proiektuetan zehatu naiz nire euneko euna ematen, eta hori, justo kasu honetan, zen bakarrik nago iaia prozesu honetan, ez badut nik egiten dena, ez aterako orduan. Hori, babesa izan dute irakasle batzuena, lagunena, familiarena, eta azkenan ekoizlearena ere. Eta zaila da mantentzea talde bat, beraz, orain bakarkako proiektu batean zaudela? Azkenean, talde batek ematen dizkizu gauza batzuk, bakarka beste batzuk. Ezakit, azkenean, helburuak argi daudenan eta betetzen direnan errazagoa da, baina azkenean gauza asko daude hor jokoan. Taldea txikia bada jendeari dagokionez,
iritzi gutxiago daude, eta igual errazagoa da erabaki batzuetara iristea. Ez du zertan, baina azkenean gauza asko erabaki behar dira, eta talde batean hori errespetu handiago behar da, eta azkenean hori bakarka nagoena, zerbait jartzen zidan zur puntean, igual ideia ona izango da edo txarra, baina aurrera joaten naiz horrekin. Talde batean ez da horrela, gauzak denen artean pentsatu behar dira, eta hori, orduan, adibidez sortzeak orduan, ez zaude bakarrik, orduan, ideia gehiago sortzen dira, baina aldi berean, ere jakin behar da, igual nik abesti bat iraman dezaket, ideia bat daukat, baina ikasten da ere, hori. Ja, behin ideia hori lokalean botatzen duzunen, ja beste gauza batean bihurtuko dela. Orduan, hori, azkenan, gustatu zait, bi aldeak ikusi ahal izatea. Orain bakarkako proiektu edo ibilbide honetan, ze musika estila murgiltzen zara, ze lehen aipatu dituzu punk, rock, orain? Pop musika beti izan dut oso gustoko eta oso presente. Eta azkenean, abestiak akustika batekin egin ditudanez, akustika ere egon behar zen. Ezin nuen ez jarri. Orduan, hori, 7 abestiak kontziatzen dut, haien artean daukatela aman komunean, gaia aman komunean daukate, oso gero horretaz itzingo dut. Baina, ja da, justo musika aldetik, gauza desberdinak daude, zeren hori, abestien esan nahiaren arabera, erabiltzen dituen instrumentu batzuk edo ez. Beti euskaraz abestu izan duzu? Gehien bat bai, erosoen sentitzen naizen hizkuntza da, eta bai, baina, egazen nengoenean, bai egin genuela abesti bat gaztelaniaz, gero zeratu ginen beste bat ere gaztelaniaz egiten, gutxi falta izan zitzegun amaitzeko, baina, azkenean ez genuen amaitu eta hor gelditu zen. Eta ingelesez noiz binka ere egin izan dut. Baina, eta gehien bat segun ze esan nahi dudan, baina zalantza izan ez gero, euskerara jotzen dut. Aipatuzu 7 abesti dituzula, zer kontatzen dute zure abestiek edo zure kantek? Bai, azkenean, berriz izan kontzeptupean daude denak, eta nolabait hori, zen nolabait iraganean zoriontsuein nauten gauza horiekin berriz konektatzea, eta nolabait momentu zailago batzuk pasatzen dituzunean, sendagarri bezala erabiltzea bizitzan aurrera egiteko eta gozatzeko, ez? Orduan, hori, pixka bat abesti bakoitzak hitz egiten du horren inguruan, atal desberdinak ditu. Orduan, hori, adibidez batean hitz egiten dut prokrastinazioaz, edo beste batean hitz egiten dut, singela adibidez da, berriz izate horrekin, azkenan gehien laburbiltzen zuen abestia zen, orduan, hori da azkenean gaia, edo beste batzuetan, bigarrena erantzun sinpleak, askotan arazoak ikusten ditugu ez dauden tokian. Eta, pixkat horren inguruan da, gero azalpeko malkoak da, egoera bat gainditzearen inguruan, gero Antartika izan zen, antzerki talde batean sartu nintzen duela urte bat, eta hori, bertan esperientzi pila bat berriak izan ziren niretzat, ez nuen sekula antzerkia egin, eta interesagatik
sartu nintzen, kriston talde potentea eta politarekin, eta hori, gauza asko ikasi nituen, eta behin emanaldi bat eman genuen Antartika aretoan, kale nagusian dagoena, eta bai, egun horretan inspirazio handia eman zidan, eta horren inguruan abesti bat egin nahi nuen. Gero bosgarrena nigan sinistu ditu nuen, azkenan eraldaketa bat egin nahi duzunen, zugan sinistu behar duzu zen, bestera aldaketa hori ez da ematen. Seigarrena prokrastinazioa egiten nuen, eta azkena zen oraingo honetan, orduan momentuaz. Eta hori, azkenan horrela gutxi labur bilduta horrela izango litzateke. Eta nola da abesti bat grabatzen duzun momentutik kaleratzen duzun arte, nola da prozesua sortu letra, melodia, gero grabatu bideoklipa, edo nola egiten duzu, zuk lan guztia egiten duzu? Bai, bueno, kasu honetan izan zen. Nik idazten dut lehenengo adibidez, zer esan nahi dudan, baina ez dut idazten modu definitibo batean. Idazten ditut ideiak, alik eta gehien, alik eta biluzien izateko, ez? Igual, abesti bakoitzak okupatu izan dizkit 8 orrialde adibidez. Eske hori ez da abesti bat. Orduan. Hori, gero, saiatzen naiz musika sortzen, eta azten naiz esaldiak sartzen, eta hori azten naiz joku horretan. Eta pizkanaka, ja, struktura bat sortzen dut abestiarekin, eta gero azten naiz imaginatzen ze beste instrumentu sar daitezke. Zen adibidez, nire diskako laugarren abestian Antartikan bakarrik gitarra bat sartu nuen eta handpan bat, tenguzuak sartua. Eta azken abestia bakarrik da pianoarekin, orduan hori, ongi pentsatu zer islatu nahi duan eta nola, eta orduan jazten instrumentazio horrekin, eta ja gero, nire kabuzin ditzazkean gauzak, nire kabuz egiten ditut, eta gero ja laguntza eskatzen dut. Zeren, nik ezakit bat jotzen, orduan, Asierri eskerrak eman ediziot ere hemendik, abestitan parte hartzagatik, eta hori bere profesionalitateagatik. Eta hori, azkenan, gero ere ekoizleak ideia berriak proposatzen dizkit, eta orduan horrela sortzen da. Behin, abestia grabatua, nire kasuan bideoklipa grabatu nuen, orain arte ez nuen inoiz egin, nahiz eta talde ezberdinetan egon eta, oraindik ez nuen hori bizitu eta neukan gogoak bizitzeko, eta hori pisukidearekin grabatu nuen, eta beste bi lagunekin, eta orduan hori kaleratu bideoklipa eta handik 3 astetara kaleratu nuen diska osoa. Egia da horrela nuela... Bakarrik badauka kanta batek? Bai. Vale. Kasu honetan nuen horrela, zeren, Australiara etorri behar nintzen ez ere, hola funtzionatzen zian hoberen. Euskalo, Euskal Herrian gehitu izan banitz, segurenik beste modu batan kudatuko nukela, baina momentu honetan horrela uste nuen aproposa zena eta horrela nuen. Eta nor pentsatzen ditu bideokliparen irudiak adibidez, uste dut grabatuta dagoela Zarautzen, ez? Hori da, bai. Nik ideiatxo batzuk nituen, baina azkenan garazirekin lagun min batekin partekatu nituen, eta azkenan bion artean sortu genuen. Banekien oso ideia onak emango zituela, eta eskertzekoa da bere laguntza izatea lan honetan. Bai. Eta disko fizikorik egin duzu edo bakarrik plataformetan zehar? Beitu, plataformetan jarri nuen, denetan daude, YouTubeen, Spotifyen azkenan horiek dira
behintzat nire inguruan gehien kontsumitzen direnak, beste plataforma batzuetan ere aurkitu daitezke. Eta diska fisikoak batzuk egin nituen, egia da, azkenan, Euskal Herrian ez nintzen ez egon behar. Diskak sekulako beherakada izan du aurreko urteekin alderatuta. Egin ditut, baina, bueno, momentuz, azkenan familiarekin elkar banatzeko lagunekin eta atea ditut. Egia da, igual itzultzen naizen Euskal Herria, igual denda batean edo jarriko ditut, baina azkenean diskak hori berakada handia izan duenez ez nituen kopia askorik egin dira zen. Eta zergatik erabaki zenuen Australiara joatea, ez? Momentu on batean, ez? Zeunden eta holan, eta batean Australiara. Bai, hori, azkenean abestietan islatzen dut hori berriz izan nahi nuela, eta azkenean denbora oso azkar pasatzen da, eta txikitatik izan dut ametsa Australia etortzeko. Orduan, egia da, kanpo ikuspegi batetik ez du inolako logikarik horako erabaki bat hartzea, zeren, azkenean diska kaleratzen duzu, interesgarriena da promozionatzen egotea ahalik eta gehien, ez? Baina, esan izan bezala, honetan erabaki dut bakarrik egotea eta damutu gabe, ja lortu nuen nahi nuena egitea, noski itzultzen naizen, gustatuko itzadakela emanaldiren bat edo ematea ez dut diska hau ez ere zen ustea nahi, maitasun handia jarri dut, lan handia jarri dut atzean, eta asko baloratzen dut egindako guztia. Baina hori, Australiak lege pila bat ditu eta 30 urte baino lehenago etortzen ez bazara, uste dut gero oso zaila dela herrialdean sartzea, zen baitu bizado kontu batzuk eta beste gauzen artean. Eta esan nuen, bi gauzak ingo ditut urte berean eta jazta. Eta zergatik Australia? Hori, azkenean, modu sumean, baina daramazkit ja 7 urte surfa egiten, aldudanean, azkenean Iruñatik zarautzera, ezin gara arratsaldero joan, eta orduan, posible dudanean, gustatzen zait lagunekin eta eskapatzea aruntza, eta maneukan gogoa, nolabait imaginatzeko nolakoa izango litzateken itsasondoan bizitzea eta surfeatzea nahi nuen guztietan. Bestalde, hori, musikarekiko ere, Australian bakarlari asko egoten dira tabernetan jotzen eta kultura hori ere ikusi nahi nuen gertutik. Eta, azkenean, ez dakit, degarre iruditzen zitzan herrialdea. Eta beti mundu guztiak ongi hitzein izan zidan Australiaz. Eta, baitut beste interes puntu batzu, baina, hauek dira gehien laburbiltzen dituztenak. Eta pentsatu zu Australian zure ibilbide profesional abeslari horrekin jarraitzea, edo? Ideia badaukat. Gauza da orain, tramite batzuk burutu behar ditut lehenengo. Hasteko, helburu batzuk ezarri nituen, eta lehenengoa zen lan bat lortzea, zen bestela hemen dena oso garezia da, eta ezingo nintzen hemen bizitu bestela. Orduan, azkenan erabaki nuen, lana lortu nuen, eta orain hurrengo pausua da, egon behar naiz 98 egun, herriska batean edo lanean, zen horrela baimena ematen dizute beste urte bat gelditu nahi ezkero, bizado hau luzatzeko. Zenbat denbora daramazu orain Australian? Ez hainbeste, uztailaren
15ean iritsi nintzen, hilabete eta erdi. Orduan egon zinen hemen San Ferminetan. Bai. Listo. Bai. Agur honein behar nuen, ezin nintzen denago joan, orduan, bai. Eta normalean musika kontzertuetara joaten zara edo... Bai, gustatzen zait pila bat. Eta hori justo Australian, ez da ez duela ez bat ikusi bakarlari baten bat, egia da, baina justo egun horretan, azkenean talde handietan mugitzen gara askotan, eta batzutan taldean interesa dela eta, igual ez naiz gelditu eta horrela. Baina justo larun bat hontan ikusi nahi dut talde bat, The Vultures deitzen dira, eta justo ondoko hirikoak dira, eta pop estiloa jorratzen dute, eta oso interesgarri iruditzen zait. Gainera, Gold Coasteko jaiak dira, eta kontzertuak doainik egongo dira, DJ-ak eta horrela, eta, ia esan gogotsunago zen. Diskotekak ez ditut oso gustoko, eta hemen mundu guztiak gustoko ditut, eta azkenean askotan horietara joaten naiz, baina, Normalean, ze kontzertuetara joaten zara, ze generotako taldeetara, hemen Euskal Herrian adibidez? Justo Euskal Herrian, lehen aipatu denez, eszena oso anitza da, eta ia esan denetik ikusten dut. Zaiteke talde hasi berri bat, edo oso mediatikoa ez den talde bat, baina kriston talde ona dena, edo mediatikoenak ere azkenean ikusten ditut. Asko gustatzen zait eszena gertutik ikustea, eta bai. Musikaz bizitzeko aukerarik izan nahiko zenuke? Edo uste duzu ezinezkoa dela momentu honetan? Ikusten dut ezinezkoa dela, baina, karo, utopikoki, baiteke baietz. Baina ia esan, profesional bat izateko eta musikaz bizitzeko ikusten dut ez duela inoiz hainbeste lanik egin hori lortzeko. Ametsak bete daitezke, baina lana atzean dagoenean. Justo gora arte iristen direnak dira, txikitatik egon direlako jotake egunero, eta sortea izan duterako. Beraz, esango zenuke ez zarela inkonstantea? Autokritika. Kontxatzen dut hobi desbeinak ditu dela, eta euskat denbora batzuk, denbora eskaintzen dira batzuei, eta beste batzuetan bestei. Baina, hori, adiez diska egiteko hartu nuen urte osoa buru belarri. Lan batzuk ukatu nituen horretan buru belarri egoteko, eta orduan nahi duanean banaiz, baina hori profesionala izateko eta hola, ez du lanik egin, ulertzen da, ez? Ametsa izan dezaket, baina ez da erreala. Orain goiz da galdetzeko, baina noiz espero duzu Euskal Herrira edo Iruñera bueltatzea? Bai, hemen dena oso azkar aldatzen da, eta hasieran, orain igual ja lanarekin eta badakidala non egon nahi duan eta hola, igual ez hainbeste, baina lehenengo hilabetean egun batetik bestera erabakitzen nuen zer egin, hurrengo egunean. Zeren dena hainbeste aldatzen denez, eman nahi nire buruari askatasuna, eta ez plan gehiago egiteko zen gero igual ez nuen egin nahi, edo igual momentuan nahi duzu, proposatzen izutenean, baina gero igual ez duzu nahi, eta, bueno. Orduan, nik uste dut urte bat pasako duela hemen, baina pizkalenago etorriko naiz, nik uste. Beraz,
aipatu duzu etorkizunean zure abeslari proiektu bezala zerbait egingo duzula, ez? Bai, gustatuko litzateke, bai. Baina ez ez asko barru, ez? Hori da, bai. Bale, Jon, hor utziko zaitugu, Australian, ondo pasatzen, eta gu baino gehiago disfrutatzen alden neurrian, eta plazer bat izan da, eta espero ezagun abesti berri gehiago ezagutzea eta exitoa izatea hor ere Australian, agian tabernaren batean jo dezakezu. Bai, eskertzen zuet pila bat aukera hau emateagatik, eta beste modu batean, baina zuek ere pila disfrutatuko duzue, así que, bai, besarka handi bat eta eskerrik asko. Mi esker, Jon. Venga, ba, aio. Iruñeko azken albisteak entzun ditzagun. Batetik, Iruñeko udalak labrit pilotalekua digitalizatuko du nazioarteko kirol ekitaldiak egin alizateko. 57.000 euro bideratuko ditu bideo markatzaile bat, wifi sare bat eta soinuztate sistema berri bat instalatzeko. Navarra de Servicios Audiovisuales enpresa arduratuko da digitalizazio elementuak hornitzeaz eta instalatzeaz, tokiko gobernu batzarrak erabaki bezala. Zehazki LED motako pantaila bat instalatuko da, bideo markatzaile gisa balioko duena, bertaratutako publikoarekin konektatzeko eta aldi berean kirol markatzaile gisa balioko du. Bestalde interneteko haririk gabeko sarea zabalduko da, bertaratzen direnek erabili ahal izan dezaten, eta azkenik espazioaren sonorizazioa hobetuko da egungo sistema ekipo gehigarriekin indartuz. Bestetik, Iruñeko udalak 11 kokapen eskainiko ditu datorren udazkenerako, bide publikoan gaztainarreak saltzeko postuak jartzeko. Ez da posturik egongo Gurutzeko plazan, ez da Zaragoza eta Galiziako etorbideen izkinan ere, aurreko denboraldian utzik geratu ondoren. Eskabideak aurkezteko epea irailaren 8an amaituko da, eguerdiko 2etan. Dokumentazioa Iruñeko udaleko edozein erregistrotan aurkeztu beharko da. Eskabidearekin batera lanpostu tradizionalaren ezaugarriak argazkiak, krokisak, neurketak eta bar, eta lanpostu tradizionalaren eta bezeroen eremuaren plantako tamainako planoak, krokisak aurkeztu beharko dira. Eta amaitzeko, gazteen etxeak mahai teniseko 4. asteko irabazlei ematen dizkie sariak. Astapenetako kategorian Raquel Sotomayor Ramos izan da irabazlea, eta hobekuntzakoan Alejandro Pierola Cervantes. Sari banaketak amaiera emango dio mahai tenisaren astearen 4. edizioari, kirol minoritario hau Iruñeko gazteei gerturatzeko helburuarekin. 30 urtera arteko gazteei zuzenduta, 30 plaza eskaini ditu, 15 kategoria bakoitzeko, iaz baino 133 gehiago. Aurten abuztuaren 21-tik 25-era ospatu da, hastapen eta hobekuntza mailekin. Egun batez hemen gurekin egoteagatik eta beti bezala bihar eduki berriarekin eta elkarrizketa berriekin. Ezkutuan ernaltzen saiatu nintzen, kanpoan loratzea ozen egia zen. Alde batean gelditu nintzen iraungitze data bat jarriz nere. Mari, zuaitzueten itzalpean emekin. Itzulera, atzera bekiratzean,
Nostalgia sonitzen diren une oro berriz bizitzea. Paraizea sentitzen dituelan babes leku kutxun berri bat sortzen hasi nintzen. Nuen azkentena galdu nahi eta bakoi batetik bestera geltoki anitzeko bidaian sentzirarik galdu gabe noa. Sonitzen diren une oro berriz bizitzea. Berriz izan. Berriz izan. Berriz izan zaitez. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.